Oso ondo, egizu esan zoragarri, ja 6 urte noia Malta. Uste dut iritsi berri ninguela, ze ibilinaz begiratzen apurtxo bat emerotekan, ez dauela errekarik edo lakurik. Ez dau ur geza permanenteki ekartzen dauen eser isla honetan. Eta bizi izan di isla honetan milaka urte ez. Orduan niretzako hori zen, orduan oin bai hasinaz planteatzen, zer nahi dotenin, nun nahi dotenin, zein da nire urrengo 3 urte, 5 urterako pausuak, eta aukeretako bat bada bueltatzia. Ez dauko zertan izan arrasatera, bai aukera badala, baina Euskal Herrira. Kaixo enara, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo, zelan zuek? Ondo gabitz. Eta zuk, zela zainketa zau Maltak? Oso ondo, egizu esan zoragarri, ja 6 urte noia Maltan, eta oso posik nabil, lan aldetik, esango naben ezin hobeto, nazioarteko enpresa baten hasi nintzen lanian oindala 5 urte, uste dut, zuekin hitz egin naben azken aldia behintzat entrevista edo bideoz oindala 6-7 urte izan zela, así que ondio lan nau ez nauken, eta nire arloan nabil, datuen babesa, eta oin adimen arakatuaren gobernantzan lantzen, eta oso posik nabil. Arlo pertsonaldian bebai ondo, uste dut, azken aldixan itzaren gabora, doktorautza batekin nabiela, horrek iraundu dau 6 urte, izen da oso lan gogorra, baina aurrek urtean amaitxu nagoen, eta ematen dozta oin behintzat askatasun bat disfrutetako Maltaz, aurretik ez naukena, así que oso posik. Aipatu duzu, 2019an egin geben elkarrizketa zurekin, eta gainera saioko lehenengo elkarrizketatu izan zinen, ikusten dut ordutik aldatu zatzula bizitzia. Asko, bai. Justo uste dut iritsi berri ninguela, ze ibilinaz begiratzen apurtxo bat emerotekan. Eta maltera hizkuntza dominatzen duzu? Ez dut ditzen berroa, ez nago oso harro hori esatiana, baina ez hemen bi hizkuntza die ofizialak, inglesa eta maltera, eta nire laneko hizkuntza eta nire eguneroko hizkuntza inglesa da. Hasi nintzen apurtxo bat ikasten, eta hitz batzuk badakit, da oso hizkuntza kuriosua da, latinez idazten den hizkuntza semitiko bakarra, orduan pronunciazioak bai die gehiago arabe edo fenizioen hizkuntza modukoak, baina idatzi iten da latinez, ez? Elkarrizketa hortan esate zeben asko dakola deskubriteko Maltak? Bai, ondio nabil deskubritzen, ez? Historia gustatzen jako nahi, historiaz beteta dau, isla hau, eta San Juan Saldunen historian parte bat dau, horren askoz aurretik ruina neolitiko batzuk bai badauz. Gero egonda isla hau konkistatuta imperio desberdinen disberdinez. Orduan bebai hori notatzen da, ez? Islan eta kulturan eta pila bat hau deskurritzeko. Eta alde naturaletik, niri gustatzen jate eskalatzia. Ez da nahi esan eskalatzaile honan asenik, baina asko gustatzen jat. Eta hemen, naizta isla artxipielago bat aberez, naizta txikia izan, eta ez egon mendirik, badauna dau, baiaratxuak badauz, eta orduan eskalatzeko zona pila badauz. Eta zer da deskurritu duzun gauzarik bitxiena? Ez dauela errekarik edo lakurik. Ez dau ur geza permanenteki ekartzen dauen eser isla honetan. Eta bizi izan di isla honetan milaka urte ez. Orduan niretzako hori zen, urtietan zehar sortu da zibilizazio ezberdinak urpeko zisternak eta putzuak ur geza mantentzeko, ez? Baina gaur egun itxendana da itsasoko ura desalinatu, 30% erabiltzen dugun ura holan itxenda basikamente. Orduko hartan, Ainara, Emsida herrixan bizi zinen, hor jarraitzen duzu? Bai, Emsida jarraitzen dut, etorri nintzen herri honetara unibertsitatea gertu zagoelako, baina egizu esan, hemen herrixak Bilboko auzoak moruan die, ez die txikia die, orduan bere izten da igual isla, iparraldea, hegoaldea eta zentroa moduan, 3 zona moduan bere iztu leizke, eta ni zentroko herri baten nau, zentroko auzo baten moruan nau. Orduan hemen bizinaz, bai aldatu nazetxez behin baino gehixautan, baina Emsidan gustora nau, zentruan dau, motortxo bat erosi nauen oindala 2 urte eta erdi, eta oso gustora nabil, eta 10 minututan nau lanian motorrian, 10 minututan nau baletan. Inguru turistikoa da hori? Emsida bera ez da igual turistikoena, badauz hotel batzuk, badauz Airbnb batzuk, baina, ezin da konpara, Eslima, San Julian edo baletakin, eta hori bebai niretako alderdi positibo bada, udan igual ez da betetzen hainbeste, edo denda lokala gehiago aldi aurkitu hemendik, orduan niretzako merkiagoa bebaira alkilerra, orduan niretzako zerbait positiboa da. Eta aipatu dituzun inguru horrek,
Ze turismo mota jasaten daude? Badauz bi turismo mota nik ikusten dutenan arabera. Alde batetik dau, jende gaztia edo familiak bai, baina gazteatara botatzen igual, alde batetik juerga, Hemen Maltan dau juerga pila bat. Orduan, gaztienetarikoak etortzen dira inglesa ikastera eta aprobetxatzen da isla bisitatzeko eta juergan irtetzeko. Eta gero, igual, gazteak, baina ez hain gazteak dienak, bebai alde kulturala eta ikusteko, Eta beste alde batetik dau pentsionistak. Batez be britanikoak etortzen die pila bat, daukie batzuk etxia eta dana hemen, baina hauek die geratzen dienak denbora gehiago, batzuk bizitzen jartzen die hemen denbora luze baten bebai. Eta masifikatua da turismoa? Imagina, guk islan bizi gara 550.000 inguru pertsona permanenteki, eta 2024ko datuak ikusitxa, etorri zan turismoa izen da 3,5 milioi. Orduan, eske pasada bat izeten da. Egia da, udan izeten dela gehien bat, etortzen dien garaiak, baina ja urte osoan ziar bebai badau turismo pixkat. Eta horrek ze arazo sortzen ditu? Bai ikusten da, udan alde batetik infrastrukturak ez dauz gertu, olako masifikazioa edo turismo masifikatua hori jasotzeko, eta notatzen da pila bat trafikoan, garraiobideak ez dauz prestatuta, autobusak pete iten die eta orduan ez die geratzen urrengo geltokitan, lokalak jasotzeko bebai. Inguru giroaren inguruan bebai, inpaktua dauko, poluzioakin eta harremanatuta, orduan hori dana ikusitzen da, badauz proiektu batzuk hori hobetzeko, baina infrastruktura handia exigitzen da, urte askotako proiektuak die, eta, momentuz ni bizi izan nazen epian hemen, ez dut ikusi mejoria asko. Aipatu ditugun turista horrein danan artean, zure senide eta lagunen bat? Imaginau, 6 urtetan, jende pila bat etorri jat, alde batetik gurasoak etortzen die ia urtero, eta COVID-akin eta dana etorri izan die urtero, nik uste dut, baten 2 aldiz edo. Nera naia betorri da, familixakin, lobatxuakin txikia zanean, nire koñata, eta, ero kuadriakoak, unibertsitateko lagunak, jaso izan ditut, lagunak, kanpoko lagunak bebai, Poloniatik etorri izan jat bizitatzera, Rumanian bizi izan nintzen aurretik da etorri jat bebai bizitatzera, 6 urtetan imaginago zema pertsona. Zer harreman mantentzen duzu Arrasatekin? Arrasatera ni gutxi gora bera joatenaz 3 aldiz urtian, 2 minimo udan beti joatenaz, alegintzen naz ager nire loan urtebetetzerako egoten, abuztu amaieran dela, eta gero gabonetan beti joatenaz, baina 3 aste gutxi gora joatenaz. Eta zuen bidez bebai, esan biharra daukot, urte pila bat doia kanpuan, ez bakarrik Maltan, eta mantendu izan dut kontaktua idazten bebai, nire esperientziak, niretzako hori bebai da, gertutasun bat eukitzia kanpuan gazenok, ez dakit, gerturatzia bebai etxekuei, nola bizi garen hemen kanpuan. Etorkizunean, Ainara, etxera itzultzeko asmorik pentsatu duzu hortan? Nire arrazoi hauna etortzeko, nire arrazoi originala zan doktorautza. Orduan oin hasinaz planteatzen, zer nahi dotenin, nun nahi dotenin, zein da nire urrengo 3 urte, 5 urterako pausuak, eta aukeretako bat bada bueltatzia. Ez dauko zertan izan Arrasatera, bebai aukera badala, baina Euskal Herrira, pentsauta badauk eta oin gertatuko da, ikusiko da, bebai. Ederto, Ainara, mila esker beste behin, guri atiak zabaltziatik. Ondo segi? Berdin, eskerrik asko aukera ematiagatik. Ni beti moruan oso pozik bebai, etxekoekin kontaktu eukitzia. Ondo segi, gero arte.